Azken proposamenari buruz hitz egiteko batzartu dira igande arratsaldean osasun sailatan Nafarroko medikoen sindikatuan. Nafarroko gobernuak Navarra sumaren erasoetatik aste xuria defendatu du. Nafarroan EH Bilduko kide beste amasei herrietako auta gaitzak dituzten. Osalaren amairua torturaren aurkako nazioarteko eguna dela gogoan, eskualdean torturaren inguruko ziklo antolatu duten Nafarroko hainbat herritan hiru ikaste txeke plana aurkeztu dute aurrezteko eta eraginkortasunerako proposamenekin. Energia xagutzearen aurkako ekintza. Bi mila hogeita bian, irurogeita laureunta berrogeita mar bizitari izan zituen iruñako turismo bulegoak du sektoria pulsoa berreskuratzen ari dela naiz eta pandemia intzineko zifretatik urrun egon. Guztion iruña para todas dinamika aurkeztu duten. Nafarroko gobernuko osasun saia eta Nafarroko medikuen sindikatua igande arratsaldean bildu dira. Nafarroko osasun sistema publikoan lan egiten duten medikuen lan baldintzako betzeko egindako azken proposamenari erantzune emateko helburuz. Gogorazi medikoak joan den astetik dabiltzala greba mugagabean. Alberto Pérez izan da Nafarroko medikuen sindikatuko idazkerin negozia. Bileraren ondotik ez dute adierazpen publikorik egin, baina negoziazioak irekita egotia positiboa dela oartara zeru. Rebeka Esnaula Kultura eta Kirol Konseilariak errandu eskiko eskola kanpaina azte xuria deiturikoa funtzesko programa dela foru gobernuaren zat, Navarra sumaren kritikena inzenean. Ez naula konseliariak hildo horretan hitz egin du, gobernuko batzordean Raquel Garbaiok Navarra sumakoak egindako galderari emandako erantzunean. Konseliariak adirazi duenez aurten lau mila ikasli inguruk parte hartuko dute, hau da bi bian, mila hogeita inguruk parte hartu zuten eta bi mila hogeita batean, pandemia izan arren, kanpaina protokolo egokiekin jarraitu zuen. Bertzer, kidego batzuek ez zuten deitu eta mila bosteun parte hartzali inguru bildu ziren. Ekarpen ekonomikoari dagokionez adierazi du 2019an 2000, -2000 eurokoa mila euroko izatetik 2023an laureunta berrogeita mar mila euroko izatera igaro dela. Eta gaua igarotzeagatiko kostoa goita 6 euroko izatetik hogeita mar eurokoa izatera. Nafarroko beste amasei udalerrietan udal hauteskundetako udal, zerrendaburu izango diren personak hautatzeko prozesu amaitu da. Hora araitz, arakil, atarrabia barainain, basaburua, berriozar ilun ilunberri, larraun, lekunberri, lizarra, sartaguta eta falla uarte arakil, biana eta ziorreko hautagaiak berrez idituzte EH Bilduko militanteak. Basa burua berriozar, garez li zara irun berri eta falla, aldaketak emango dira, eta santos etxegia oronoz iker mariezkurrena zelaia, itziar imaz hartazkoz Mikel Kolomo Gurbindo, Lola Eslava, Serrano eta Xavier Alkoaz handuez izango dira lehen aldiz alkate hurren urren ez urren. Araitz, Arakil, Atarrabia Larraun, Uarte Arakil eta Ziordien Alkatetzak berresteko asma dute Jose Manuel Zubilaga, Oiana Olabarria, Jaka, Mikel Oteiza, Iza, Mikel Uarte Marti, Jatxo Balestena eta Olatz Irizar Martínez urren urren. Bien bitartean, barainain lekun berri sartaguda eta bianan, oian eder indako etxea barberia, arkaitz goiko riola, Paolo Albanese Oiz eta Irantzu Antoniana Abalos izango dira berriz zerren Dagoeneko guztira, EH Bilduk Nafarroan ogeita bedetzi udalirritan burutu du zerren daburu izendatzeko prozesua. Otsailaren amairua torturaren aurkako naziortok eguna dela gogoan, Nafarroko hainbat eskualetan torturaren inguruko zikloak antolatu dituzten. Nafarroko tortura kasoi buruzko datu berriak ezagutarazi dituzte berriki. Kriminologiaren Euskal Institutuak duela aste batzuk aurkeztu zion Nafarroko gobernuari Nafarroan mila bederatzireun teiruro geita bedetzitik mila amabostera arte izandako tortura kasoak bildu dituen txostena eta horren arabera, Epe horretan tortura jasan zuten seireun teruro masei persona identifikatu dituzte, eta uste da gutienez zortzireun togeita bos kasu izan daitezkela momentuz aztertu eta datu basean sartu dituztenak laureun togeita malau lagunek jasandako bosteun togeita mabi tortura kasu dira. Lehendik egindako ikerketa osatzeko balioa izan du azken txosten honek. Hala mila bederatzireun teiruro bedetzitik bi mila mabostera izan dako kasu hoiei, mila bederatzireun teiruro mila bederatzireun teiruro gehieta bitartekoak gehituta. Nafarran guztira zortzireunta larogeita maika lagunek jasandako mila irurogeita zortzi tortura kasu izan direla ondori du Krimon kriminologiaren euskal institutuak. Ikasturte honetan energia xagutzearen aurkako ekintza hezkuntza proiektuan parte hartzean ari diren hiru ikastetxeka aste honetan aurkeztu dute beren ikastetxetako energia aurrezteko ekintza plana. Energia xagutzearen aukako ekintza talde gisa egiaztatzen dituzten diploma jasoz. Bedruna, Nuestra Senyora del Huerto eta Teresianak ikastetxetako lehen ezkuntzako bosgarren eta zeigarren mailako ikaslek proiektoren oinarria dagoen gamifikazio tresnaren erabilera landu dute. Ikastetxean bertan hartuko diren hobekuntza eta eraginkortasun energitikoko proposamenak gauzatzeko. Gamifikazio tresnak ikaskuntza esan guratsoa bultzatzen du ikaslek modo aktiboan parte har dezaten ikasgelan energiaren jatorria eta erabilera aztertzeko eta diagnostikatzeko gai izateko beharrezkoak diren ezagutzak. Jarrerak eta trebetasuna bere ganatzen. Horren bidez motivazioa, konzentrazioa, gainditzia legina, lankidetza eta talde lana sustatzen dira. Azken iruilekoan ikastetxek gamifikazio tresna, proposatutako hezkuntza ibilbidea garatu dute energiaren inguruko ezagutza jarrerak eta trebetasunak eskuratzeko. Puntu horretan ikasleak energia administrazioko teknikaria bihurtu dira ondoren, beren ikastetxean energiaren erabilerari buruzko ohiturak ezagutzeko taldeak sortu dire. Diagnostiko energetiko baten bidez. Diagnostiko horren ondoren talde bakoitzak ikastetxeko energia eragin kortasuna eta energia aurrezpena hobetzeko ekintzen proposamena egin zuen. Pasaden urtarrean, saio dinamizatuak egin ziren talde guztiek proposatutako ekintza lehen esteko eta ekintza plana gauzatzeko jarduerekin proposamen komun bat sortzeko. Iruñeko udalak mila euro inguru jarriko ditu ikastetxe bakoitzak proposamen hoietarakoen batean inbertitu dezan. Bedrunak dirua erabiliko du argi fluor estenteak lehen argien gantik aldatzeko, eta Nuestra Senyora del Huerto eta Teresianak argi sensoreak jarriko ditu korredoretan. Gainera ikasleek, irakasleek eta ikastetxeko oiturak aldatzea eskatzen dute beste idei batzuk proposatu dira hoien artean, dauden klasetik irtetean argia itzaltzea, berogailua itzaltzea klasetik joan baino bost minutu lehenago, konpainari elektrizitatearen jatorriari buruz galdetzea, lehioak ireki eta argiak itzaltzeaz arduratzen diren personak izatea. Aparatuen estan bai, deskonektatzea, komunetan uraren presioa kontrolatzea eskolara oinez, edo bizikletez joatea edo argi naturala erabiltzea. 2008an Iruñako udaletxe plazako turismo bulegoak aintzineko urtean baino euneko berrogeita lau bizitari gehiago izan ditu. Iaz, irurogeita amasei mila laureunta berrogeita mar persona etorri ziren Iruñera. Eta horrek erran nahi du, iria pixkanaka berroskuratzen ari dela naiz eta pandemia aintzineko urteetan berreun mila bizitarin guru jaso ziren Iruñan. Bere esiki argi da nazioarteko bizitarien susperraldia 2008 an hogeita bedetzi mila zortzireun berrogeita lau izan badira, aurreko urtean baino euneko eun berrogeita berrogeita gehiago. Aurtengo guztizko kopuruari dago kionez 2008 turismo bulegoak berrogeita se mila bizitari nazional eta hogeita bedetzi mila berrogeita lau nazioarteko bizitari hartu zituen. Bizitariari informazio ematen diotenei eskatutako laguntza materialei dagokionez iriko mapak eta planoak eskatzen dituzte bizitari nazionalenen eureko larogeita bostak eta nazioarteko neuneko irurogeita mabiak. Nabarmen da, bigarrenik Espainiako hainbat autonomi erkidegoetatik datozenek irian izango diren ekitaldi buruzko informazio eskatzen dutela eta nazioartekoa berriz doneiakue ibilbideri buruzko informazio espezifiko nahi duten erromesak direla. Jatorriari dagokionez, Espainiako bizitari dagokionez, Kataluniatik zortzi mila zortzireun dogeita bos, Madrildik zortzi mila zeireun dogeita lau eta Balentziako erkidegoetik bos mila eun dogeita mabi etortzeko joera mantentze da. Hiru erkidegoiek, Espainiako bizitari guztien emneko berrogeita zortzi hartzen baituten. Iruñako hainbat talde guztion Iruña plataforman antolatu dira. Iruñeko udalak irian edo zein ekitaldi herrikoi egin alizateko dituzten oztopoi erantzun bateratu emateko. Ez dute zen mobilizaziak egitea. Prensa guar batean kritikatu duten ez azken hilabetetan hainbat motatako ekintzetarako baimenak aldatu edo ukatu ditu udalak bakoitza bere esparrutik iribiziago eta parte hartzeleago baten alde lan egiten dugun kolektiboa gara, kultur herrikoia eta folklore erdigunean jartzearen alde eta berdintasun handiagoa, feministagoa eta anitzagoa eraikitzaren alde nabarmendu dute plataformako ordezkariak eta egungo gobernu taldeak herritar guztiei irekitako ikiteldeak egiteko dituen trabak errefuxatu dituzte. Azken hilabedetan lankidetza eskasa eta oztopoak bihurtu da irian edo ekitaldi herriko egin alizateko adierazi dute. Badirudi, irian nabarra sumaren kortijo bihurtzeko alegin baten aurrean gaudela berriro arguiatu dute. Horregatik guztiagatik politika kaldatzeko eskatu diote iruñeko udalari eta aldarrikapen hori bere egiteko eta datozen ilabetetan hildo horretan aldaketak egiteko konpromiso hartzeko eskatu diete udal indar guztiei. Guztiok tokia izango dugun iria, nahi dugu guztiok parte hartual izango duguna eta hortarako oztopo hiekin amaitu behar dugu adierazitute. Eta ez dute baztertzen mobilizazioak egitea denak berdin jarraitzen badu. <laughs>